Kaixo lagunok, gaur baloreak informazioa eta baloreak abestia dantza bat egingo dugu. Espero dugu gustatzea. Ni Paula naiz. Ni Daniela naiz. Ni Alejandro naiz. Eta ni Martina naiz. Taldea 5 umeekin osatuta dago. Kideak Iradi, Asier, Kaiet, Metxane eta Luna izena dute. Kaiet Getariakoa da. Baloreak taldeko gazteena da. 9 urte ditu. Haien begiak txundituta utziko zaitu. Hitz gutxiekin asko esaten duen pertsona da. Luna Berriozarrakoa da. Luna orain dela 13 urte jaio zen Berriozarren. Musika zale amoratua da eta pianoa jotzea gustatzen zaio. Asier Iruñakoa da, konpresorik gabe, 10 urteko mutikoa. Iradi etxeko dantzari arina, kantari fina. Alaia bezain zorgina, triste gaudenerako aspirina. Alakoxea da gure begi urdina. Netxanet Baionakoa da. 5 anai arrebetatik gazteena eta taldeko zaharrena. Errotuak Afrikan eta erroak Euskal Herrian.